Arratsalde on guztioi, hemen Uharteko arte kontemporaneoen zentroan gaude ikusten denez, kuadro pila bat eta zinguratua. Eta gaur ikusiko duguna, 6 aktuazio eszeniko izango dira, bai musikalak, dantza eta arte ezberdinetako fusio antzeko bat izango dugu gaurkoan ikusgai. Gaur larunbata da, maiatzak 21 uste dut, bai? Eta arratsaldeko 8etan hasiko da. Denen interesekrako izan jakin dezazuen, lehendabizi rock taldetxo bat hariko zaiu, bizpahiru tema, joaz. Ondoren David Johnston txelista bakarrean hariko zaiu. Horren ondoren ipuin kontalari bat hariko zaiu arpa eta flautista batetaz lagundurik. Jarraian laugarren lekuan suin antzeko dantza batzuk ikusgai izango dira. Ondoren nik interpretatuko dut, txistua. Eta bukatzeko saxofoi, musika elektroniko eta dantzaren arteko fusio bat izango da. Programatua dago ordu terdi baino zer gehiago iraungo ote duen. Hemen organizatzailea zentroa bera izan da, bertako arduraduna, Julieta. Eta gustatuko zaizuelakoan, gero arte.
Gracias, Pamplona. Siempre he querido decir eso. Bueno, gracias a todos por venir. Somos Fucking Feel Good y este va a ser nuestro último tema de hoy en este mini concierto, 20 Years Behind.
volvió a salir. Antxon, por si acaso, estuvo un rato esperando, hasta que al final se dio cuenta de que no iba a salir y se fue a su casa. Pasó 3 días pensando en la chica. No se quitaba la melodía de la cabeza y decidió volver a verla. Conforme se acercaba, oyó otra vez el dulce cantar y su alma se puso muy contenta, ¿no? Se acercó a la chica y esta chica le dijo: Antxon, te estaba esperando. ¿A mí? Sí, sí, acércate. Pasaron horas sentados sin hablar, simplemente mirándose. De repente, de la nada, la chica le dijo: ¿te casarías conmigo? Él no dudó ni un segundo y la chica le entregó un anillo como muestra del compromiso. Se fue a su casa y le dijo a su madre: «Amá, me voy a casar». Y la madre le dijo: «¿Pero con quién?». «Con una chica muy hermosa». «Pero Antxon, si tú no tenías novia, ¿con quién te vas a casar?». «La mujer más hermosa que he visto nunca, mamá». La madre preocupada notó algo raro. Pensó que su hijo estaba embrujado y decidió salir a la calle para hablar con todos los vecinos. Habló hasta con el cura. Finalmente, el hombre más viejo de Orozco sentenció: «Yo creo que se trata de una lamia. Dile a Antxon que le mire los pies a la nana». Y así hizo. La madre volvió a casa y le dijo a Antxon: «Prométeme que le vas a mirar los pies». «Sí, amá, lo haré, pero ¿por qué?». «Tú mírale los pies. Yo creo que tiene pies de pato». Antxon sintió de repente una ansia terrible por volver al monte y echó a correr, ya sin ovejas. Cuando llegó, efectivamente, ahí estaba, su amada en la roca, sentada peinándose nuevamente el pelo. Se acercó a ella como para darle una sorpresa, pero al mirarle los pies, que no se los había mirado aún, se dio cuenta de que eran de pato. Una tristeza embriagó su alma y se volvió a casa sin decirle nada a la muchacha. Cuando llegó a casa, enfermó. Tenía tanta pena en su alma que su cuerpo enfermó y pasó postrado en la cama meses, hasta que finalmente murió. La lamia sintió en su corazón que Antxon había muerto y se acercó a verle. Cuando llegó a su lecho de muerte, cubrió su cuerpo con una sábana de oro y le besó en la frente. Siguió el cortejo hasta la iglesia, pero bueno, como todo el mundo sabe, las lamias no pueden entrar en la iglesia, con lo cual regresó al monte y pasó una eternidad llorando por su amor perdido. En el lugar en el que cayeron todas esas lágrimas se formó un manantial, y ese manantial siempre recordará el amor imposible de Antxon y la lamia. Uy, qué suerte.
communication.
Nire kasu partikularra berezia da. Nik aurten txistuko karrera bukatu behar du, lehen da bizi esan, nire izena Xabier Olazabal da, berez Iruñan jaioa naiz eta ikasketak zati batzu behintzat kanpoan egin ditudan. Txistularia eta akordeoilaria naiz, eta gaur txistuko 3 obra eskainiko ditut. 3 espreski txisturako idatzia daude, eta gaur egungo musika adierazteko modu bat dira. Lehendabizikoa Yolanda Camposek, hemen iruindar alaba denak, konposaturiko obra da, nire eskari baten bitartez. Berez, bien arteko elkarlanaren emaitza da, eta berak nire bi herriak, bai Areso eta bai Koizueta direla jakinik, bi herri hoien kokapenarekin edo inditu 2 serie esango ditugu, eta serie horiek garatuz, obra bat, atera du. Hurrengo obra David Johnston txelistaren Olympic izeneko obra da. Oso obra interesgarria. Nik uste rondo antzeko badela, tema bat oso agerian ikusten da, eta gero bariatu egiten du tema hori. Orduan, entzuteko erresa eta txistu utxerako idatzia dagoena. Eta azkenik David Cantalejo, konpositore gazte eta nafarraren estreinu bat izango da, lehendabiziko aldiz entzungai izango da gaur hemen, eta txistua eta multiperkusioarentzako idatzia dago. Multiperkusio hau bombo batekin, glockenspiel batekin, plato batzuekin, kaja, eta olako beste set txiki bat izango da. Obra interesgarria benetan. Izenburua ingurutxoak da, nire fin de karrerako lana ingurutxo dantza tradizionalen inguruan egin dudalako. Ideia zen dantza tradizionala berritzea, bai dantza aldetik eta bai musika aldetik, eta bai neunia, lehendabiziko obra, Yolandaren obra, zein David Cantalejoren obra, horren emaitza dira. Obra interesgarria, eta espero dut, zuen gustoko izatea.
Kaixo berriz, Xabier Olazabal naiz, esan dudan bezala. Eta oraingo honetan adierazi nahi nuke, nire fin de karrerako ikuskizuna, nire errezitala esaten duguna, zertan datzan, errezitalak zertan datzan. Nik ingurutxoak aztertu ikasi ditut. Naiz eta Nafarroa iparraldeko dantzau nahiko oso tradizionala izan, nik ikasi nahi izan ditut, aber ze ingurutxo gehiago ote zeuden, zeitzu dauden galduak, zertan aztertu, dena ikusi. Eta, lan hori guztia egin eta gero nire gomuta izan zen, konposizio berriak, ingurutxoen arira ateratzea, eta hortaz gainera entrevista batzuk egitea. Entrevista hauek oso jende espezializatuari egin diot, Peter Ransorena, Jose Ignacio Ansorena Donostiko txistulariari, Juan Antonio Urbeltz dantza maisu famatuari, Carlos Sánchez Ekiza unibertsitateko irakasleari, eta gero baitare adibidez egin diet dantza beren egoera tradizionalean ezagutu zuten bi pertsonei, Aresoko, Mertxe eta Jose izeneko bi pertsonak, beraien bizi moldea eta dantzak zer esan nahi zuen beretzako esplikatu zidaten. Eta horren denarekin ikuskizun bat egin dut, Fermin Karinera direktore artistiko edo eszeniko izan dudalarik laguntzen. Oso ikuskizun nik uste sinplea, baino erakargarria izango dela. Alde batetik musika izango dugu, eta beste alde batetikan teatroa. Teatro honetan 3 aktore izango dira, neskatxa gazte bat, eta 2 heldu, zeinak irudikatuko duten nik nire lanean atera ditudan konklusio guzik. Orduan, nahi izan ezkero, Nafarroako musika hiriko goi mailako konservatorioan izango da, nahiz eta oraindik eguna ez dakidan, arratsaldez izatea espero dut. Joan nahi izan ezkero, gonbidatu zaudete denak.
Uharten Zubiarte kalea 13an, Zubiarte Euskaltegia, 2000 urtetik euskalduntze lanetan, 15 urteko lanaren bermea, Nafarroko euskaltegi publiko bakarra, maila guztiak 0tik egaraino, klaseak goizetan eguerditan arratsaletan. Bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko, informa zaite 948-36-10 bat telefonoan. 2016-2017 ikasturtea. Matrikula epea zabalik maiatzaren 23tik aintzinera, mailak A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA titulua. Akreditazio frogak ekainaren 7an idatzizkoa, ekainaren 8an ahozkoa. 1960tik estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñeko Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Lacturale. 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 Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere.